Ia Larra, txalo handileek Larrari. Ni bakarrik eskerrik asko bero bihotzetik. Bermeo jasoeten berotasunen zeten jone jaso. Eta talde honi, ez esanik ez, 3 urte oparoenak izan diela eta bihotzek izango zaitu izatela. Opa Bermeo. Eskerrik Larra. Bueno, abante, Bermeo lokintzu Po Bizkaia bi. Batek, beran bataila asko irabazi dago. Gerra denporan, okitzau kapitzen bat, esan gana Alejo Bilbao. Gaur egunien Po Bizkaian dako beste bat. Gana Iker. Dakuz, han epokan okitzau marinero batzu, eta gaur egunin dako Po Bizkaiak beste marinero batzu. Haunek arrolarizek, hemen dako guz honek arrolarizek. Homenajie, hau da, Ikerreri eta Danari. Iker, Artur. Hau da, emontzamuna, ez da bepean etzik. Eskerrik asko, emonzun, gauze guztizek, dintzar guztizek emonzunak, errain nuen, Bermeoko herrizeri. Bueno, zorizonak, zorizona Bermeoko herrizeri, benetan urte bat gehiago, disfruteteko aukeri okidulako arraunetaz, eta ganera olako estropadak ikusten dizenien gaurkulakuek, benetan ipetzen saletasune, ondino gorantza dula, eta benetan Bermeoko zaizetako egun honen atariko izan die bat kontzatik etorranin danok bero-bero, eta beste bat atzo bertan bebai. Orduen, zorizonak arraunzale guzti zori. Eta gero eskerrik asko bat arraunlarizeri emondo zuien espektakulu emotatzen benetan eskerrak emoteko da, urte bete gehiago gauze asko kintzuzelako zelebrateko zeuekaz. Eta eskerrak bebai erakusten zuen eskuzabaltasune. Pentsatzen dut generosidade hori zuona danona, bai arraunlarizena, bai ekipo tekniko guztize, direktibie,
eta peini horratzen dagoena batera sakartu dene bai, zuen eskuzabaltasun guztizenaz, gauzen maili emoten. Benetan eskerrik asko lapuk izatea itzik, gaur berakutsi dugu zelako bizotzarakun aparte da arraunzale eta arraunlari horrak ezan zelako humanidadiegaz dakimakatzen. Beraz, horizonak eta horan segi, hauko orde bai! Arratzaldeon hori, espero Pascaria danon guztoko izan dela, ez da topa gau. Sí, tú juegatela. Eta gaur, disfrutatzeko eguna dela, ez bakarrik gaurko estropadagatik, edo atzoko estropadagatik, baizik urte osoan egin dugunagatik. Gaur ez da mitinak emateko eguna, ez da burua zateko eguna, nik uste danon arten elkar jai bat ospatzeko eguna dela. Taldeak, afizikoak, peinak danok, eta den hori zoriontasunik baduna oparizu. Eta horren gortean, nahiko behar zatea berriz ere, Bermeoko urtebeko taldea, punta-puntan egongo den talde bat izango dara, dudarik ez euki, eta gura nok egin dagoena hori ala izateko saiatzen. Besterik egin disfrutatu eta gainin gaur gorterako. Guztiak, beldurrak eta pozak, isildutako hitzak. Baina zure begiek erakutsi didate zure beharra dudala. Baina zure ezpainek aitortu didate hamaika mundu badela. Kutxa zahar eta ilun batean ezkutatuak dituen eman gabeko musuak. Bai giroan, errebarre artean, bote bana eskuan, emango dizkizu dena. Zure arnasa sentitu nahi dut, zure alboak goizero esnatu, eskutik kendu bulak gainditu, txalo guztiak kantuz eskertu. Sent